Ia ezinezkoa zirudien, baserri giroan eta bi gizonezkoen arteko erlazio homosexuala ardatzuten pelikulak topatzea, baina zorionez, 2009 urtean askok Euskal Brokeback Mountain gisa izendatu zuten pelikula iritsi zen. Berlin, Punta del Este eta beste hainbat jaialditan sariak eskuratzearekin batera, milaka ikusleen txalo zaparradak bereganatu zituen. Mundu mailan estreinatu zela aipatu dut, baina datua ez da guzti zehatza. Izan ere bada bitxikeria bat. Pelikula ia 10 urtez egontzen bahituta eta etzen Espainiako zinema aretoetan estreinatu. Zuzendaria eta gidoilaria Roberto Caston. Gaur klaketan, Ander. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Tira eta gaur, Ander pelikulari buruz hitz egiteko ohorezko gonbidatu bat. Ekarri dugu, Joxan Bengoetxea, aktorea. Kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ondo inguratuta, hemen. Bai, zalantzarik ez dago, hau zinemari buruzko saioa dela, ez? Bai, ez da. Ezautzen dituzu pelikula hauek? Batean bat ezautzen zu? Bai, gehienak. Hau ez, hauste ezautzen zodia. Zinezalea? Bai, oso. Musika ere guztako Gaina zinean, ez etxean. Zinean. Bai. Hori aldarrikatuko dugu ere, gero, bai. Ez? Plataforma digitalen garaian aktore izatea zer dan, eta komentatuko dugu. Eta musikarea, bai. Eta musika. Aipatu behar nuen, egin nahi nuen zerrenda bat, pixkat zure pelikulak eta aurkeztuz, baina konturatu naiz, hainbeste pelikula, telesail eta antzerki horretan parte hartu dezula, pasako nukela podcast osoa ontaz bakarrik hitz egiten, orduan, batzuk aipatuko ditut, baina Loreak, Zelda 211, Rementaril, Kanpaiak, Valenciaga, Ondarragoak, Oreina, ez dakitzen bateko izpenetan parte hartu dezun, ikasketak, interpretazio ikasketak, gainera, Los Angelesen, Madrilen, Sevillan ibili zara, ez dakit nondik datorkizun aktore ofizio hau? Ni egia esan, askotan esatez, nire lehenengo artistiko izaletasuna musika izan da, eta jarraitzen du izaten. Aktorerena pixka bat, istripu bat izan nun horreo. Zorionen istripua, ez? Zine zalean naiz, eta niak hasi nintzena da, zine ikasten, zuzentzen, eta hori. Eta lako baten, argazki zuzendaria eta bilok, argazki zuzendaria bera ja estatu batuetan bizi da, gainak kriston arrakasta lortu du, eta esan beste aktoreak eta manejatu behar balin baditugu, beste guk jarri beharko du beste kameran beste aldean zehozer ikasteko, eta horra hasi nintzen, pixka bat txantxetan, eta, gaur arte. Gaur arte, tamentxe gaude, klaketan. Egiako gaztetxean, eta... Egia aipatzen dezula, hau aipatu izan da, baina hau bitxikeria moduan, eta Ander pelikulan murgilda aurretik, okeraz banaiz Bukowski tabernaren sortzaileetako bat, zea? Egia Donostiako auzoan dagoen taberna mitiko horren sortzaileetako bat zehazu ere? Bai, geu jarri genion izena, eta geu edan genuen taberna, eta... Edan zenuten taberna, hori badakurrikulumen jartzeko aktorearen ondoan, Bukowski taberna mitikoaren sortzaileetako bat. Bai. Oso ondo, ongi etorri, eta Ander aipatuko dugu jarraian. Zuri ibilbidean mugarri izan da, Ander pelikula? Bai, nola ez. Izan da, hori eta aurretikan laburmetrai bate bai, gotzen sintonia, horrek eman inun, Ander egitera, ze zuzendariak argi izan zuen, pasazioten alako casting bat. Sintonia zen kotxean zinduazte, hori irratia entzuten, eta... Hori da, eta alegia, zuzendariak laburmetrai hori ikusi zuen, eta hori casting bat biali zioten Ander personaiari buruzkoa, eta, hainbeste aktore, eta gero, sekundarioan nahiteko, eta ez nik hau nahi, eta Anderrentzat. Eta, alegia, sintonia ikusi zuelako, eta zuzenean fitxatuta. Bai, nola bait, bai. Eta pertsona bezala aldatu zaitu, Anderrek, Ander pelikulak? Bai, jakina. Bai. Bai, ze... Pertsona bezala, olako aukera ez dut, eguna hartarte ez nune izan. Da, 2000 eta bederatzi. Bederatzi sortzian grabatu genuen, bederatzi, bai. Eta, bai, nola baite hor beste mundu baten murgildu nintzelako, ez? Pixka bat jakin gabe eta hori, baina beste kondiziotarako bidea daukagu gure lanbidearekin, ez? Beste kondiziotara hurbiltzeko aukera hori daukagu.
Eta jo, esan duen, bera, nik hau egin behar balima, eta aukera balima daukat, hola protagonista nahitxeko, errespeto handiarekin, eta serioski hartu badut, bai zinea bera, eta baita kondizio berri hoiek, ez? Eta ez dakit nola, baina hor murgildu gara daukat, eta jakina, horretan jartzen behar seriota, alatzen dizu, ez? Alatzen dizu. Mugitzen dizkizu gauzak, eta... Baize, egia da, 2009ko pelikula dela, pasadia, urte batzuk, baina bitxia da, zeia ezinezkoa zirudien, garai hartan, baserri giroan eta bi gizonezkoen arteko erlazio ardatzuen pelikula bat topatzea, garai hartan batzuk Euskal Brokeback Mountain bezala etiketatu zuten, zaila zirudien, baina egia da 2009 zela, alegia etzela 70ko marka da. Etzen kostatzen iristea, ez? Holako pelikula bat, ona. Gerora ere gainera 80 egunean iritsi zen segituan, kasu honetan bi emakume, ez? Nik uste bidea ere ireki zuela pelikula honek, ez? Beste tematika batzuk jorratzeko Euskal Herrian eta euskaraz. Gaina, anekdotatxo bat daukat hor. Bota. Bai, 80 egunekin, bai, gogartzen naiz behin, garaino topatu laguna, kalean Donostien, eta azkenan handerrin barrezu eta behiga zabiltzan 80 eguneko pelikulakin, eta ze ondo, posten naiz, esku gabiltza beste historio batekin, eta emakumeena, eta ez dakit zer, eta azken, eta batak bestean esparrua hartuko zuelakoan, eta gure aurretikan, eta ez dakit zer, eta nik zeten tasatik ez bata bestea elikatu ez dakit zer, ez, eta azken finan hori gertatu zen pixka bat, ez, batek bestean jakin mina sortzen du, bai, nik uste badia bateragarriak, ez azkenean, dia bi unibertso antzeko, baina, aldi beran desberdinak eta berdinak nik ustetu pelikulak, ez. Bai, zoragarria, 80 egunean, nik asko gozatu haiekin. Eta, ez dakit, nola joan nahi zen, bai, Brokeback Mountain zen gara, justo aurretikan atea zen. Eta, hori, harremana, erlazionatzea, berezkoa zen, baina, eta, kontatuko dut zuzendariak zergatik, ia, ze izan zen, enkargu antzeko bat, edo, bazegoen hor fundazio bat, berdin duk, ez? Baina hori, barkatu, baina bitxeru itzai zen, ez eta enkargu bat izan, ez dauka inondik inora panfletu kutsua, oso sotila da, badu errealismo puntu hori, ez? Ez dirudi enkargu eginiko zerbait, pelikulak. Robertoren zinea, berak maite duen zinea, eta Roberto Castonen maite duen zinea, ikusle bezala, badalako ere sotila, nik ez dituten referentzia jarriko hemen behatorri da dila, baina bai da berezia, ez oso zine ikusteko garaian maite du alako zine bat, ez ez dakit ze referentzia jarri, baina handerren ikusten da, handerren eta berak egin izan duen beste hainbat lanetan, ez berak argi zeukan Euskal Herrian izan bali mazun, hori, herri giro izan barzula, baserritarrak, gu berdindura etortzen den jendia badago, kolektiboan bere arazoak eta dauzkanak, eta hori, baina hemen ez da, armairituk benetan baserriko jendea eta herrietako jendea, eta pelikula ezoikoa ez da bereziki... Bera militantea da, aldi berean, eta orduan badaki zer falta den, herri honetan, edo. Eta gaina Galiziakoa, badaukalako... Erlazio... esan nahi nuena da legia, ezoikoa ez da berez gaia berez, baizik eta testu ingurua. Ez du jokatzen duzu baserritan batel rola, iristen da hor etorkin peruar bat, eta hor sortzen da, baserri giroan, horrek dakarren guztiarekin, dena da lehorragoa, gordinagoa, zuzenagoa, hemen ez dago sedukzio jokorik, ez dago... erromantizaziorik, komileta artean, ez? Orduan, hor badaude osagarri batzuk egiten dutela nahiko berezia pelikula hau, ez? Bai, dena nola baita esateko violentatu egiten da, bai, hori da. Eta hori ikusten da, pelikulan ez dago aurre... agian personai batentzako bai besteantzat ez behintzat, ez? Eta hori ikusleak nabaritu dezake, ez? Bai. Bideo batzuk ikusiko ditugu jarraian, pixkat aipatu dugu zure pertsonaiarena, eta badaude elementu asko pelikulan zehar, detaile txikiak dira, baina oso ondo hitz egiten dutela pixkat Castonen lanari buruz, ez? Eta gustatuko litzaidak aipatzea jarraian, pixkat zure pertsonaiaren aurkezpena eta Christian Esquibelen pertsonaiaren arteko relazioa, eta hori guztia nola irudikatu duen, irudien bidez kasu honetan, ez? Orduan jarraian lehenengo bidea ikusiko dugu. Earki. Gustu handiz. Bideo hau da
ia lehenengo estena baserriaren lehenengo planoa, eta hemen ikusten dugu zure pertsonaiaren aurkezpena, ez? Hemen hitzek nola hitz egiten du, irudiek nola hitz egiten duten barkatu, ez da? Zua altxatzen zea, alarmak ez du jo, hemen kastonek zei irizpide ematen dizkizu, ez esaten dizu, ze hemen ikusle bezala iristen dena da, bueno, honek baduela kezka bat, pertsonai honek, ikusten dugunarengatik baduga kezka bat, baina pixkat hau nola prestatzen da, pertsonai nola prestatzen da, ze irizpide emate dizkizu Robertok, kasu honetan? Bueno, berarentzat, eguneroko baserritar baten lanbidea nola izango litzateken, irudikatu nahi du. Kotidianidade hori, eta kuriosoa da hor agertzen da erlojoa agertzen da, eta berak ere pelikulan azaltzen duela oso sutila da gauza, baina milakaran aldaketa, ez? Milenion aldaketa, hori ikusten da, esaten dio, uste dut irratiak esaten dula nola ordua, ez dakit ze, 0-0 uste dut itxiko ala, eta pixka bat, hor badago aldaketa bat, ez? Nola baita, nik uste dut, bera, antxe konturatzen ari naiz, 15 urte pasata. Bueno. Berzitasun hori, ez? Zerbait gertatuko da, ez? Azkenean ikusten da, pelikulan azkenean ikusten da, beste galtzen dio zer, eta, ez da ezer aldatu, ez da... Eta aldatzen da. Aldatzen da. Orduan, ez dakit, nola baita neri eskatzen didana da, ez da ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen, baina aldi berean, ikusle bezala iristen zaigu, pertsonaiek baduela kezka bat, zerbait daukala buruan, hemen gainera, gero plano hau erakutsikoet, gerora amaierarekin, ez? Hemen ikusten da zuzaudela oean, ezkerraldean, eta hemen badago utxune bat, hemen alde honetan, ez? Gero nola konparatzen den, eske zoragarri iruditzen zait, asko gustatzen zait pelikula, nabaritzen da. Bukaerako beste plano batekin, ez? Orduan, hori da zure pertsonaiaren aurkezpena, eta orain ikusiko dugu Christian Esquivel, iristen denean lehenengo aldiz baserrira, eta zuzaudenean, hor gertatu dena da, hemen spoilerrak egingo ditugu, noski, pasadia urte batzuk, lesio bat izan dezu, nolabait, istripu bat izan dezu, orduan, oean zaude, eta hori izan da Christian, zaintza lanak egitera. Orain ikusiko dugu bigarren bideoa. Hau da zu oean zaudenean, eta hemen azaltzen da, bera. Hau da, lehenengo aldiz elkar ikusten dezutenean, ez? Orain arte esango nuke zure pertsonaia nahiko triste, nahiko burumakur, ez daukaola hitz egiteko gogo handirik, eta hemen apurka nabaritzen zaio pixkat aldaketa txiki bat pertsonaiari, ez? Bai, ez dakite triste esango nuken, baino grisa igual, Grisa. Bai. Grisa. Ez dakigu asko zer gertatzen zaion, ez, pertsonaiari. Ez dakigu. Badakigu misterio bat da, zeo zer gertatu daitekela, baina ez dakigu zer, nondikan, ez dakigu alegia, ez dakigu ez da triste edo zer dagoen. Baina hasieratik, berak espero duena, gertatuko zaiena ez da, berak espero duena, edo okirtzen duena momentu horretan. Baina zeo zer desberdin etorri da, baserrira. Beste kultura bat. Hori ere, ez? Aipatu dugu peruarra da. Horrek ere izango zuen garrantzia, ez? Imaginatzen Roberto Gidoi idatzizunean zerbaitengatik jarriko zuela, peruarra zela. Argi zeukan bera, peruarrekin zeukalako bere harremana, eta ezagutzen zuelako mundu hori, eta berak beti esaten du, berak beti esaten zian, en el cine solo admito la honestidad. Osea, holako zerbait, ez? Eta ni hitz horrekin geratu nintzen. Eta kasu honetan ere, mundu hori pixka bat ezagutzen zuen, peruarra, Euskal Herrikoa, baserrikoa ez, baina, Galizine bai, eta bai, harri zeukan aldatzeko, eta harremana sortzeko berain artean, beste munduko extraterrestre bat izan behar zuela. Eske hori da azkenean, ez? Badirudi sartu dela estralurtarra bat, baserri horretan. Hori da, eta hori arre zeukan izan batzula kanpokoa, eta erabat aldatuko zuena, incluso bere nortasuna. Bai. Edo eskutuan daukan nortasun hori, nola bait, ez? Edo iguala... Barri dago, etzan da, ezin mugitu, beste, ikusten da hor, ez? Hasieratikan, eragina izango duela. Eragina izango duela. Bai. Eta lotuko dut ja, pixkat, azten danean beraien arteko, metxa hori piztutzen denean, nola bait, eta leheno aipatu dugu, ez?
baserri giroan edo baserrian girotuta egoteak horrek suposatzen duena, ez? Eta testu inguru honetan, hemen ez dago sedukzio jokorik, ez dago gauza romantikorik. Eta hau da pixkat beraien artean hasten dianean, pixka bat nolabait erlazionatzen edo lehenengo keinuak izaten, ez? Ikusiko dugu orain 3. bideo. Bai, horri buruz zer daukaten, esateko, Eta da, estena hau adibidez, ez? Zaudete biak orlarrean eserita. Asko gustatzen zait estena hau, bai. Amaiketako aiten. Eta zure pertsonaiari, nahi bat zuzuk azaldu, pixagurea sartzen zaio, ezta? Bai, nintzen gogoratzen pixagurarena, baina bai, hori da. Berak ez du nabaritzen oso, horretik hander gustatzen zait personaia, nigandin urrun dago, esan edote, bera daukan inozentzi hori, ez? Berak ez du ezer ulertzen edo sumatzen edo bere sentsazio, norberaren sentsazio kere ez ditu destifratzen, ez dakiz gertatzen zaion. Baserritar honek ez du teorian, ez du lako izan harremanik, beste munduarekin, baizik eta bere behiekin eta amarekin. Ezagutu duen, azken finean, ez bere... Bai, eta ez da, hau Roberto esaten zian, ez da bera ez dela jatorriz edo berdin da, dan edo ez dan, osea, homosexuala izan, berdin da, izan dan edo ez dan izan, edo izan ditun kontua da hor deskubritzen dula dena, ez? Bera jakin duena da, emakumeak gizonezkoekin eta gizonezkoak emakumeekin harremantzen direla eta behiak zezenekin eta besteik ez daki, ez? Eta estena hortan, ez? Ikusten da. Pixa iteko goa dauka, orduan, besteari ikusten zaio jolasteko puntxua. Hemen pixkat biurri somatzen zaioia, zure pertsonaiari, ez? Bai. Kurioso da gainera anekdota bezala, ez Cristian eta ez ni, ez ginen, ez gea homosexualak eta elkar ezagutzeko, eta baita baserri munduare, egon ginen pasagen itxun horre egun batzuk. Nola prestatu zen unzu, goi galetu? Egon ginen irurok, egon ginen horre beia jetzen, eta bai, hor ginen baserriko, hiru egunetan, lau egunetan ez gehiagire, baina bai, horra hasi nintzen, ja pixka bat pelikula honekin ez, ja pixka bat personaien mundua edo ezagutu nahian, ez? Zer atera dezakezun hortikan, askotan edo batzuetan ez dezu ezer ateratzen, edo ateratzen dezuna ez da momentukoa, ez da oso razionala, ez dakit igual sentsazionaletik da, edo gero agertuko ote da, edo ikusiko du, baina, bai ikusten nola murgildu barra neukala ez mundu horretan, eta ara junginan, eta niguatzen ez behin ezagutu genuenan Kristen eta Bilok Madrilen, gaina behin, eta nik oso sensiblea eta ikusi nuen, eta egontzan harreman bat bion artean, eta uste bio junginela bakoitza bere etxera pentsatzen, bea homosexuala da. Bai. Eta hasieratik lehenengo egunetik izan zen, oso harreman estua, oso ondo, eta ez da gizertaz egin pelikula. Bai, holako estena asko daudela pelikulan alegia. Nola estena pixkat evoluzio hori, ez? Bai, nahi gabe badago, kontaktua dago, normalean gizonen artean Euskal Herrian eta herritan eta egoten da kontaktua, baina beti oso agresiboa esaten da, ez zein gizonezkoago, eta kasu honetan, lagundu erradio, heltzen dio, eta beraien intimitatea azaltzen dio, eta bata besteari, baina inongo beldurri gabe, ez du lako espero gero etorriko danaz. Sortzen ari dana, bere barnean sortzen ari dana, berak ez du ikusten, hori da. Eta zure pertsonaia badaude estena batzuk, esan dezu aurretik sintoniaratik zetozela, zure aktore lana esango nuke. Hor, kontatzen ez diren gauza horiek guztiak, pelikula honek baditu isiltasun asko, keinu asko. Osea, ez da dena zuzenean testu bidez esaten. Hori nola prestatzen duzu? Alegia, ikusle bezala, pertsonaiak zer pentsatzen duen hori, zu momentu horretan, zer zaude, pertsonaian sartuta, Joxean Bengoetxearen kezkekin sartuta, nola prestatzen dituzu? Saiatzen geha Joxean Bengoetxearen kezkak alde bateo duzten, askotan ez da erreza izaten, baina ez dakit, nik uste dut zuzendari bakoitzak bere magia daukala, eta Robertokin nik sentitzen gogoratzen dena oso erresa zala, oso erresa. Egon besterik gabe, denbora luze, estena luzeak ikusten dira, baina luzeagoak ere grabatu izan ditugu. Eta horrek ematen dio aktoreari denbora,
agian ez pentsatzeko, ez? Esan dute egoteko, historian egoteko, sentitzeko, beste hori da, askotan uste dugu buruak ere eramaten gaituela, buruak agintzen duela hemen, ez? Baina ni bintzat gogoratzen dudana da sentsazio aldetik ez nula asko pentsatzen. Utxik, ez utxik, baina ia eukitzea hor, ez Bueno, ea zer ematen duen kontaktuak, usainak, baserrian grabatze horrek eta askotan korrika eta presaka joa zinean, kamarak edo ez dakize jarri behar direlako, honentzat bereziki aktoren lana da funtseskoa, berdintzaio goatzen ez gaina, kontatuko dut, fokuak edo sonidua edo, bueno, hori egon dadila aurretik, ez da bakarra, sonidu asko daude mundu horretan, baina nina etena guain da hauek agartu daitezela hemen egongo balira bezala demora guzian, eta ezerk oztopatu gabe ez prozesu hori. Goatzen naiz behin, bueno, produzio zuzendaritza bilera baten egon zara olako mobidatxo bat handerren aurre lanetan, non bueno, berak eskatzen zuena zen, arteko eta jantzitegiko persona arduraduna bera izan zedila, ez pixka bat baserriko mundu hori berak ez zuelako ondo kontrolatzen, eta bueno, produzian esan zioten, bueno, hori zitekela, ez dakit zer, balima dago norbait, ezin dugu topatu edo aurrekontua, ez dakit zer, aurrekontua, baina nahi jarri da grua bat, ez dakit nun eta bestean, eta bueno, baina grua beti eskatzen dezu azkenean, ez dakit zer, ja, baina nik ez den nahi, nik argi daukat zer nahi duan, ez? Gauza, sotil bat, plano, berak argi zeukan, hori. Baina mugak zetozen gehiago aurrekontuak, zen gehiago aurrekontuen gatik? Bai, berak argi zeukan zen nahi zuen, eta nahi zuena zen girotu ondo espazioa eta aktorea libre izan. Ez alako tenifikaziorik eta olakorik ez zu nahi ez. Mobidita hitza aipatu duzu, eta gustatuko litzaiake zurekin hau aipatzea, bada bitxikeria bat, bueno, bitxikeria hitza aipatu, baina pelikulak nazioartean oso ondo funtzionatu zuen, Berlin, Punta del Este, sariak irabazi zituen, ikusleen artean ere harrera ona izan zuen, kritikarien artean ere, baina Espainian ez zen estrenatu pelikula hau, egon zen, bueno, baituta hitza erabiliko dut, zer Roberto Castonek elkarrizketa batean uste berak aipatu zuela, 10 urtez egonda pelikula hau baituta, eta iritsi zen 2019an plataformetara, hori bai, plataforma digitaletara, baina estatu espainiaran, Espainian ez zen estrenatu zinemaretotan pelikula hau, ezta? Ez, estreno antzeko bat egin zen goiatarako eta aurkezteko estrenatu beharra zelako, baina, bueno, izan zonlako rapaladako gauza bat izan zen. Eta, baino gero ja distribuidora sartu zanean edo, egin zuna zen, hauek egin zuten. Esan zen barra dokate bai nik uste dut Berlinen irazizun, kiston sari potolua. Berlin dala, ez dala. Berlinen, eta hauek gora etorri zean nik uste dut pixka bate bai, esan du, bueno, ikusiko zu bain. Norbaitik esan zien. Hauek koiztetxo. Bai, eta zuzendariak eta inguruko, esan, ikusiko zu, bain, etorriko zaizkigu. Sariak eta... Bueno, jendia, pelikula erosi nahi dula, eta bakizu, distruitzeko. Bai. Zabaltzeko. Bueno, hori zen edute pixka bat bitxikeri bezala, eta bueno, asko maite ditut esan edut. Bai. Lagun arteko txiste bat bezala. Eta gertatu zana zen, aldiz, promesak eta ezakiz, baina inorketzuela azkenean. Ezala inora gertzen benetan pelikula erostera, eta bueno, hauek etorri zean ez tegit izenare, eta intzuten azan guazen sinatzea, baina eskatzen dizkigute 10 urte, digo, bueno, 10 urte dena delakoa, baina estrenatu barra daukago. Eta, hori, pixka bat hauek pekatu intzuten horrekin, ez? Eta horregon da, uste dute etxe hori bertan bera erori zela. Bai? Urte bai, hori jabete gutxietara, bai, mafiantzeko, ez da, zer zanura, eta hangeatu zan. Osa, legalki, haiek zeukaten, baina haiek ezin zuten mugitu, ez zeukatelako baliabiderik eta zer, mediorik, eta hor gatu zan. Hor gatu zan, bueno.
Hala ere gonbidatzen dugu jendea ikustea, pelikula hau ikustea, zoragarria delako, eta plataformetan une honetan badago. Aipatu dezu hasieran musikazalea bazeala. Gustatzen zait, zoritxarrez, azkar pasatzen da denbora, baina azken zatira iristen ari gara. Pixka zineari buruz hitz egitea. Zinezalea zara, musikazalea ere, eta esan didate askotan, errodajetako bidaietan, kotxetan, eta gustatzen zaizula, zuri jasa gustatzen zaizu. Okerez baldin manaiz. Orduan gustatzen zait, gonbidatuari pelikula bat, zerbait oparitzea. Orduan nik zuri pelikula oparituko dizut gaur. Igual ez dezu irakurgailurik eukiko, hemen gonbidatuekin gertatu den moduan, ez dezu eukiko, baina okuritu zait pelikula oparitzea. Zuri? Toma! Ez dakit ezagutzen dezun, ikusiko dezun. Baina ikusiet, ni ez dakit, gaztean nintzenean, zenbat urte ditu honek. 89 ez dakit asmatzen nahi naiz. Bueno, Bird, dauka eskuartean, dugu edat, Clint Eastwood, maixua, bueno, por cierto, Clint Eastwood. Hori da. Niri asko gustatzen zait pelikula, eta zu musikazalea, zinezalea, eta jasa gustatzen baldin mazaizu, oso errez neukan, opari hau egitea. Baina Orduan, posten naiz gustatzen baldin mazaizu, Clint Eastwoodek gaina. Maite dut hori jazz, cinema edo ez da asko, baina pixka bat bilatzen hasten bazea daude, arribitxia daude. Bai, Clint Eastwoodek gaina egin dula, 90 ez dakitzen batekin, orain dela gutxi bere pelikula berria, orduan, bueno. Hori da. Hortxe, behintzat oroigarri moduan, hortxe eramango dezu. Hiruzpalau galderekin amaituko dut, labur erantzuteko. Pelikula eta telesailei buruz. Zure umetako pelikula, gogoratzen duzu, zein izango litzateke zure umetako pelikulari ikutxunena? Gaur egun ez nuke ikusi nahiko, benetan. Baina gogoratzen dut, lehenengo gogoratzen nahi ere auzoko egiako dunixi zinetan, bakera asko botatzen dituzten, eta hoiek. Baina lehenengo pelikula, hola zinean, Astorian gogoratzen dut Coloso en llamas. Zen mitiko, Charlton Heston, ez? Igual asmatzen ere ez, baina Coloso en llamas, zen mitiko. Txikitan hori. Txikitan galdetzen badiazu, hori gogoratzen dut. Coloso en llamas, hori izan galdera. Ze zuzendarekin gustatuko litzaizuke lan egitea? Orain arte lan egin ez dezuna. Orain arte lan egin ez dezuna. Ja. Nei zaila egiten zaite galera hori, eta, nahiko rekurrentea da, hori egiten diate, eta... Orain arte, uzten dizut, komodina, orain arte lan egin dezunekin, errepikatzea, askorekin. Denekin. Lehen aipatu dituzun pelikula horiek, izan du, netzat, kantidadeak ez dauka, baina arribitxia dira, komentatu dituzun guzti horiek. Berriro aipatuko, beste batzuk geratuko dira horrere, bai. Baina, sartuko nahiz berri batekin, Haneke, venga. Mikel Haneke, bai, azken aldin ez da... laguna, berakin nintzuna, Ramon Agirre egia da, Amor pelikulan azaltzen da, bizi laguna, ze gogorra eta ze hona dan pelikula, Hanekenen Amor. Eta amaitzeko, zer da aktore izatea plataforma digitalen garaietan? Zer suposatzen du aktoren lana? Asko aldatu da zure lana plataforman tsunami hau iritsi denetik? Nik behintzat lan aukera gehiago daukat. Bai. Beste alditik ere esango nuke, lan egiteko, hasieran hori, boom bat izan zan, eta asko zaintzen dira, telesailak, eta nik azken egin ditudan telesail oso potenteak, esan du produzio aldetik. Baina, ala ere kezka dituten, telesailak bakarrik ez, formatoak aldatu dira ere, bai, eta azkenean pelikula serie hau egiten dira ere, telefono baten ikusteko, eta nik uste netan eri, nik ez dut ikusten, telesailek ia ez dut ikusten. Ni zinera gustatzen joatea, eta hor nabaritzen da formatoak esan duen eragina. Gauza asko daude. Eta kontsumitzeko modua ere. Kontsumitzeko modua, produzitzeko modua, gauza asko aldatu dira. Debate luzea da hori. Luzea da, bai. Beste saio bat egingo dugu, bigarren zati bat. Amaitu beharra daukagu, Jose Mengotxea, sekulako plazerra, mila esker, egon nintzak abizte ordu bete Ander hemen aletzen, baina hemen txea... Anderritik berdera. Berdera, hoi behintzat gutaz gogoratzeko. Eta zuei, uinen bestaldean edo pantailaren bestean aldean egon, eskerrik asko beste behin jarraitzagatik eta hurrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker. Klaketa entzun duzu. Euskal zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre.
Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.